Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongi etorriak beste egun batez Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan Xaloa telebistako estudioan gaude eta saioari hasiera emateko gurekin Lander Sagaseta izanen dugu. Bera Kibisat enpresako bazkide bat dugu eta berarekin Kibi denboraldiaren bilketa nola joan den aztertuko dugu eta baita ere nola ez, kimaketa lanetan burubelarri dabiltza eta balorazio orokor bat egingo digu Landerrek. Ondotikan Mikel Altzuartek Tutarimuno arrautzeak ekoizten ditu bere oilategian, badakizue ekologikoan beti ere, eta pasadan saioan solastu ginen tomate gorriak Iruñerriko konsumo talde batekin, eta beraiek ere beraien poltsetan edo saskietan Mikelen oilategiko arrautzeak eskaintzen dituzte. Mikelek aztertuko dugu pixka bat nola dagoen konsumitzaileen ikuspuntua, ekologikoa eta bere arrautzeak, bere oioen arrautzeak ere nola dabiltzan konsumitzaileri begira. Eta azkenik, saioari amaiera emateko, Alberto Miguel Torena izanen da gurean, bera Ardiarana gasnategiko nagusia eta beraiek ere urtea nola bukatu duten balorazio bat egingo digu. Saioaren hasieran esan dugun bezala, gaurkoan Xaloa telebistako estudioetan gaude eta lehenbiziko atalean nire alboan Lander Sagaseta dut. Bera badakizue Kibisat enpresako bazkideetako bat dugu. Kibisat beti ere bibekin, bastan Bidasoako kibiak. Eta Lander, gaurkoan zu ekarri zaitugu gure platora, guraldi kaskarra dugu egia esan kanpoan. Eta beste batzutan ere biltzen gara kanpoan. Lander, pixko bat jendeak jakiteko, Kibisat, dagoeneko bastan Bidasoako kibiak leku honean direia, ez? Bai, bildu ditugu, denak erretiratu ditugu kanpotik eta gaur egun kamara frigorifiko barruan daude eta hasiak era, merkatura ateratzen eta benpin protegituta eta saltzeko prest. Bai, jendea zentratzeko jakiteko pixka bat kibi bilketa noiz hasi zineten da noiz arte iraundu du pixka bat bilketa? Hasi ginen, azaroak 5-6 inguru horretan biltzen, denbora txarrarekin, euriarekin, baina beldur ginen gero igual izotzak iritsiko ziela eta hasi ginen behintzat hemen Arbarte inguruan, finka lauak ditugu eta hor hasi ginen denbora txarrarekin. Eta gero, hor jarraitu genuen aurrera eta ez dakit azaroako gehiago hor bukatu dugu inguru horretan. Bai, gutxuera bera orduan, hiru bat aste, lan handia edo nola eraman duzu pixka bat, ez beti eguraldiaren bilduarrekin, ez? Haitu garenak berdintxu izan da aurten lana, jende gutxiago ibili gara taldean lanean, aurten kantidade produzioa txikia genuen, primaveran egindako izotza batzuk markatu ziguten aurteko kanpaina, eta hala ere, jende gutxi ibili gara eta betiko moduan 3 aste zaitu erabilketan. Bai, 3 aste hauetan beti ere arriskua izaten da kibia hartu behar dela hor martu aurretik, ez? Beti ere bildur hori izaten duzu, ez? Kezka hori? Bai, hori izaten da gure bildurra, gure presioa, ez? Beti bulkatzen gaituna eta aurten oso larri ibili gara, uste nuen azkeneko egunetan disgustu bat izango genula, baina, lainoa gure alde izan du da aurten eta bailara azoko honetan beti lainoa sartzen zuen. 0 inguru horretan ibili gara goiz askotan, 4-5 goizetan, baina, suerte izan dugu, lainoak lagundu digu eta suerte izan dugu frutaen erretiratzeko behartzen bezala. Bai, tona desente ez, orduan, tona desente bilduak. Bai, aurten nahiz erditxo behio, baina 150 bat tona inguru ibili gara. Bai,
eta jendeak esanen du kibiak. Gero guk jaten aldugu dozen momentutan kibia, nola izaten da pixko prozesu hori gero kontsumitzaien eskuetara iristeko gora honean? Bai, gure kibia, hemen Europa inguruan, Frantzian, Espainian eta Italian dire produktore handienak, Greziare gero eta garrantzia handio hartzen nahi da merkatuan, hori azaroan biltzen da. Gure variedadea, jaiguar variedadea da, kibi berdea, eta azaroan biltzen da. Kamarata juten da zuzenean, oraindik ez dago bere momentu berenean kontsumitzeko, eta orai beti egu berrik aldera, hotza pixka pasa duenean kamaran, gomeni zaio gaina hotz golpe bat ematea frutari gero behar bezala ondutzeko. Ez dut aipatu, egia da, momentu bat itxarotzen dugu, kanpoan ere, bere azukrea, Brix dauken grado bat daukenean, hasten geha biltzen. Hori behar du, gero kalitatezko fruta bat izateko merkatuan. Hori dugunean, hasten geha biltzen, eta kamaran egontan duen, merkatuak eskatzen duen bezala, ateratzen juten era, eta zerbitzen. Eta kamaratik atera, eta aste bat, 15 egun inguru horretan, bere momentuan dago jaten. Eta horai abenduan hasi saltzen, eta Europako kibi egoten da, maiatza bitartien hemen gure inguruan, gure merkatuan. Bai, zuek ere, bastan bidasoako kibia saiatzen ari zarete, beti ere ekologikoan zaudete sartuak, eta hemen indartu nahi duzu ere zuen kibia, ez? Bai, oraila 5-6 urte apostu egin genuen ekologikoan sartzeko eta bide horretatik juteko oso pozik gaude, uste dut pauso hona eman genula. Gu behintzat hobekiago produzitzen dugu eta ikusten dugu ingurumenarekin ere kunplitzen dugula, gauzako hobekiago egiten diela eta bestelako goxotasun bat da lanean, ekologikoan egitea. Bai, aspaldi ematen zuen dela urte asko, kibia kanpoko produktu bat zela, kanpoko fruta bat zela, baina aski ongi zuek badakizu eta dagoeneko guztiok aski bertakoa dugula, ez? Zuek urte kuadrilla kibikin lanean, ez? Bai, bastan bidasoa inguruan 30 urte inguru izango du kibiak, nik uste hemen lehendabiziko plantazioak 87 urte, joan den mendeko 87 urte hortan egin ziren, 80ko hamarkada horretan izan zuen beste bultzada bat, eta gure azkeneko finka 2006 urtean landatu genuen, eta gaur egun produkzioan dago atope, eta ongi. Eta gero, lehen urtean hemen bastanen, beste lagun batek 5 hektarea landatu ditu, eta pixkanaka aurreratzen. Bai, kibi arbolak lan handia izaten du, beti ere guraldian menpe egoten zarete ere, eta kibia bildu bezain pronto, aurrera jarraitzen du prozesuak eta hasten zarete ez kimatzen. Hurrengo urteko kanpaina prestatzen hasten gara eta egun batean biltzetik bukatu eta hurrengo unean kimatzen nahi gara, hurrengo urtera begira. Bai, kimaketa lanak, garrantzitsua ez? Bai, horrekin markatzen duzu gehien bat produkzioa, hurrengo urteko produkzioa, zenbat nahi duzun, arbolari bere forma mantenitu eta beharrezko lan garrantzitsua da. Ongi eginez gero, hor izaten dira resultatu hobeak ere bai. Bai, orokorki zuen landaketak zuen plantazioak nahiko ongi daudela esaten aldugu, pixo bat heldutasun batera iritsi dire? Bai, azken, gure problema da zenbait plantazioa sartzen nahi diela, gehien bate kimak eta lanak ere lan astuna izaten dute, zakartu dielako asko arbolak, baina gero, azkeneko landaketa aipatu dutena 2006an, haintxe dago beno-benean, bere gaztetasunean, bizkor landarea, eta hortan gustora igera ere kimatzen. Urte guztiko, urtea markatzen den lana garrantzitsua da. Bai, kibisat, enpresan badakigu, azken aldian diversifikatzen hasi zinetela, badakigu zenbait hektaria landatu zen dituzten ere sagar ondokin, ez? Sagarrerako. Eta, aurten sagardo urtea zen, sagar aldetik ere uste baino ere zuek gutxixo lortu zenuten, ez? Gure sagaztean urtea joan arabera, hori zan dutxu momentu batzuk ustean gehiago genula, gero gutxiago, baina azkenean portatu da. Egia da, azkeneko momentuan sagarra bere tamaina handia lortu du, eta kilotan nahiko gure prebizioa gain ditu genuen azkeneko. Horri harritu zait, baina egia da ez dugula esperientzia ondiri, gure sagaztea hendik ez dugu ongi ezagutzen, gaztea da, eta aurten positiboki harritu gaitu. Desiatzen ongo zarete, noiz iristen den urtea lehertzen dela baztara uztetatik, ez? Kibiz gainezka, sagarraz gainezka. Azkenean, ekoizle guztiok bezala hori espero dugu, baina, ni gehiago espero dut
urteetan zehar ongi jute. Urte bat on izatea eta eroste 2 urte txarra bali media ez da eusterako. Nahiago dut linea on bat jarraitxu, egun bat jarraitxu. Kibi landarean, kibi gintzan esperientzia handia duzue, sagardo gintzan edo sagaztetan gutxiago, baina aizarete poliki hartzen eta hor ere kibin kimak eta bukatu ondotikan, berandutxo hasten zerte beti ere sagarrana, ez? Sagarra normalean martxoan hasten edo, martxoan apirilean eta tendentzia da gero eta beranduago kimatzera, eta baita ostoarekin lorrak eta ondoren beti arbolari indarrak endu nahi ez, produkzio regularrago lortu nahi ez, eta teknikoki gauzoiek ere aldatzen nahi da urte honetan. Bai, behar bada burua uste gehiago emango dizue sagazten kimaketak, ez? Ikusi genuen sagazten ibili nelikan ere zugarrizko indar hartu dutela, ez? Sagarrondoak eta hori nola baitere kontrolatu behar, ez? Hoi da gure partikularki gure problema, hemen indar ondia dutela sagarrak eta ez diela behar bezala produkzioan sartzen ari, eta horregatik egera gero eta beranduago kimatzen eta pixkat hori ezagutzen. Eta bai, buru oste handiago da, teknikoki zailago da sagarreko iztea kibia baino. Bai. Heldu den denboraldiari begira, sagarrondoen bezeria edo bi urtez behin ematen dula gehixo, bildur hori baduzu ere? Ni hortan lasaiagoen hau, ez dugun produkzio handi bat izan, Gipuzkoako beste sagaztiekin konparatuta, bere linean doa, eta hori ere bariedadek izaten da, eta horten izan ditu bariedade pare bat produkzio txiki eman dutena, eta espero dut horren urtean horiek bere burua kunplitzea, eta ez daukat kezka handirik etemarrik. Osongi, Lander Sagazeta gurekin izan dugu, bera, kimatzetik zuzenean etorri zaigu laneko erroparekin platora, eta eskertzeko da tarte bat hartzea gurekin egoteko. Eta, espero dugu besta bodanak ongi pasatzea eta alduen urte borobila izatea. Eskerrik asko eta hor izango gara berriro hori. Beste bat arte, mila esker. Agur, eskerrik asko. Bigarren atal honetan, Mikel Altzuart dundire alboan, badakizue bera abeltzaina dugula eta bereziki azken urteetan oiategi batekin lanean dabile, arraultze ekologikoak ekoizten ditu, dutarimuno arraultzeak. Eta Mikel, pasadan saioan Iruñerrian ibili ginen grabaketatan eta han tomate gorriak konsumo taldeko ordezkariekin ondu ginen. Eta beraiek nabarmenki aipatu zuten, beraien produktuen artean, beraien saskiak edo pultsak banatzen dituzten konsumitzaileei, eta horien artean zure oiategiko arraultzeak zirela. Eta pixkoen nahi genuken zure ikuspuntua azaldu nola ikusten duzun, zu ekoizle, konsumitzaileak, superfizia handiak, kontsumo taldeak, nola ikusten duzu pixko bat barrutikan? Egon zineten tomate gorriak konsumo taldeakin, hok dire Iruñerrian dagoen talde bat, eta asmentatik ari naiz beraiekin, segurunik izan ditute 10 bat urte haiekin, eta izan daiteke gehien irauten ari den konsumo taldea, ez. Konsumo taldeak duten berezitasuna da, zuzenean lan egiten dutela ekoizlekin, ez. Baina konsumo taldeen oinarri nagusiena da ekoizleen artean izan behar dutela barazkigile bat, ez. Nik uste dut, baratzea saskiarekin hornitzen dira, orduan saski horretan barazkiak dira oinarri bat. Eta gero, barazki horren gainera bagazi bertzeak, orduan oinarrizkoak direnak dire, batez ere ogia, esnekiak eta arraultzeak, ez. Eta gero neurri txipiago batean izan daitezke bertze batzuk ere, ez, haragia dela kasu, ez. Eta, gure horniketa izaten da asterokoa, ogiarena, arroltzena eta barazkiena. Eta, hauekin nola funtzionatzen du, egia erran, hasi zen indarra hitzekin, eta, denboraren poderioz, hartzen dute, konsumo taldek hartzen dute tope bat, eta normalean, ez da izaten hasierako jende kopuruari ez dio eusten, ez? Izaten du, hasieran izaten da igual erran dezagun gora egiteko momentu hori, gero ja hor goian egonkortzen da, eta gero normalean izaten da bera egitea, eta haunitz kasutan desagertzea. Zaila da
harreman hori atxikitzea luzaro, asteroko gauza bada, urtetan mantentzea, kasuntan tomate gorriaren kasua hori da, ekoizlekin mantentzen da harremana, barazki gileak aldatu dira gure tomate gorriaren kasuan, baina ogia eta arroltzeak hornitzen ditugunak segitzen dugu talde honekin. Bai, garrantzitsua da azkenean barazkiak oinarrizko produktu bat dugu, ogia nola ez ere eta arraultzeak ere, ez du arraultzerik jaten, eta azkenean produktu oinarrizkoak baina oso baloratuak azkenean, eta nahiz eta zuk duzun bezala, jendea aldatzen joaten da, Iruña bezalako hiri handi batean, badakigu, badela jendea non esperientzia hori probatu, eta jendea ordezkatzen joaten aldera ere. Erraten aldugu ere bai, konsumo talden fenomenoak gehiago ematen ari dela Nafarroan baino, Nafarroan orainik ingurune nahiko rurala da, eran nahi dut, baratza jende haunitzek badu, edo hornitzen da hurbileko baratzetaz, Oioen arroltzen kasuan ere bai, hurbileko arroltzetaz ere hornitzen da, segitzen du rurala izaten zentzu horretan, denok badutela hurbilekoren bat, batzutan baratzetako sobranteak edo, Orduan, Nafarroan konsumo taldeak ez daude inbertze, ez dira inbertze indartu. Herri handiak ere ez daude, eta herri handiak edo jaia urbanoagoak direnak, kasuan den Gipuzkoan eta Bizkaian, bai barazki gile berriak direla periferia horietan ekoizten hasten, eta ekoizten hasten diren horiek lotua daude konsumo taldetan. Orduan, Gipuzkoan, Bizkaian eta iparraldean ere amapak daude, indar gehiago dute hortako konsumo taldeak. Nafarroan fokalizatuago daude eta ez dira inbertze. Bertze alde batetik, zuk lehen hasierako planteamenduan konsumoa pixka bat non kokatzen den bertako produktuen konsumoa, gero badira ere bai konsumo kooperatibak, Konsumo kooperatibak gehiago sortzen dira kideen artean eta lehenesten dute bertako ekoizpena eta normalean izaten dira kooperatibak ere izaten da konsumo ekologikoa nahi duten konsumo taldeak, baina lehenesten dute ere bai, edo lehenetsi nahi dute ere bai hurbiltasuna, Eta horietan bai Nafarroa dela igual adibiderik nabarmenena dagoela Euskal Herri mailan eta da Iruñeko Landarez. Eta gero hemen Bidaso aldean dugu Bidazi. Baina hauek konsumo ekologikoa dira gehien bat, eta bertako ekoizlek ekoizten ez dutena saiatzen dira alden hurbilenetik ekartzen, hornitzeko konsumitzailei elikagai eta gainerako gauza alden gehienetaz, Bai, eta Mikel Pixoia oiategian zentratuaz gehiago, tutarimuno arraultzeak, zure oiategian nolako urte izan duzu, badakigu loteak tarterkatu behar direla, betere adi hon bar dela zeintzu guztiekin lanean, urte hona izan duzu oiategian. 2017an, aspaldi hontan ekoizpen ekologikoan guk dugun arazo nagusia da bezeroen neurri bat dugula eta gure ekoizpena ez dela hain regularra, ez dela hain regularra eta tarteka izaten ditugula jautsaldiak, arroltzen errunaldiak aberaren goraberak edozein arazo izan daiteke nola barnekoa, nola kanpokoa, azkenean ekoizpen emaitzan agertzen da eta batzutan izaten ditugu, nahiko lan izaten dugu horniketa horretarako, eta zorionez, bagara Euskal Herri mailan arraultze ekoizleak kuadrilla bat elkarrekin moldatzen garela eta hutsuneak ditugunan elkarlan bat egiten du, konpontzen gara, eta soberakinak ditugunean ere bai ongi etortzen zaigu, batzutan ere bai egia da konsumoa udan edo apaltzen da, edo zenbait datetan ez da hain normala,
Eta kasu horietan ere bai ongi tortzen da, bertzekin beti izaten delako norbait falta dituena edo eskaz da bilena, baina badago gizortan elkarlan bat, ekoizle mailan ere ezin bertzekoa dena, ez? Bai, konsumitzaia ja, barneratua duia ekologikoaren kontzeptua, eta barneratzekin urrengo pausoa eman bardu, ez? Askok eman dute, baina, pixka bat produktuiek konsumitzea, ez? Zuen kasuan oinarrizko produktua, arraultzeak, zeintzuk izaten dira zuen bezeroak bat ipat? Badakigu jatetxetan ere biltzen zaretela, partikularrak nola antolatzen duzu salmenta? Bueno, egierran jatetxe batzukin lan egiten dugu, ez sobera, denda txikiek eusten diote, Iruñerrian eta zailago izaten dute, konpetentzia herrietan eusten diote igual zenbaitzuk hobekio, Iruñerrian superfizia handien konpetentzia gogorra da. Guk ez dugu normalean superfizia handietan salbuespenen bat, ekoizlen batek lan egiten, baina ez dugu haietara jotzen. Eta gehiago lan egiten ari gara orain, instituzio publikoek ere bideo hori jorratzen ari direlakoz, adibidez ni hasi naiz aurten eta nahiko ongi Iruñeko 2 haurtzaindegi hornitzen arroltzez, ez? Lehen arazoa zuten arroltzeak sanidade aldeko oztopoa zuten, salmonelaren aitzakian, ez zuten arroltze freskoa sartzen, hau da, janari oberena freskoa, elikagai freskoa izanik, kontraproduzentea da haur txikiei ez ematea, ez? Eta, lortu da haustea muga kultural sanitario hori, arroltzeak ezin zirela komedore eskolarretan era freskoan erabili, eta hasi gara nire kasuan 2 haurtzaindegikin Iruñean, eta bideo hortan jorratuz elkarte ekoizle ekologikoak Nafarroa mailan asoziazio bat egiten ari gara, zeren lehiaketa publikoan sartuko dira eskola gehiago eta haurtzaindegi gehiago, eta 2018an seguruenik aukera izanen dugu lehiaketa publikoan gure elikagaiak eskaintzeko, eta gure asmoa da konkurso horietan, lehiaketa horietan lehenesten balin bada bertakoa eta ekologiko izatea, aukera izatea hornitzeko eskolak, zein haurtzaindegiak eta etorkizun batean etor daitezken jantoki eta jangela alden gehienetara, ez? Eta hori da orain gure apostua, zeren bertzea konsumo handiko eremu hoi, superfizia handietara badator ekoizpen ekologiko industriala alduguna, ez? Haidira oilategi handiak batzen, ekologikoaren araua betetzen dela diotenak, ez? Eta hor Europako normatiba betetzen dela diotenak, betikoa gaude legea eta trampa eta gauza horiekin, baina ikusi dutenean guk ekoizle txikiak ekonomia bat sortzen ari direla horren inguruan, ematen du kapitalak ere bide hori bilatuko duela, eta garbi dago superfizia handiek eskatzen duten salmenta maila hornitzeko etorriko direla ustiategi handi horiek, ez? Guk berriz jorratu behar dugu hurbiltasuna eta freskotasuna, eta gure kasuan arroltzearekin lan egin daiteken gauza bada, zen kalitateko arroltze bat edo arroltze oberena gorena aldi berean freskoa izan behar du. Eta guk hori hornitzen dugu, guk zuzenean eramaten diogu bezeroei, ez dago bitartekaririk. Eta hoi da gure indargunea, bitartekaririk izatzea eta arroltzea gaur oioi purditik ateratzen dena bihar zure platerian egotea. Hori gu bakarrik egin dezakegu, ez du inork egiten al. Munduan gu gara hori bakarrik egiten aldugunak. Hori da, zuek egiten duzue, eta konsumitzaileek eta familiak badakite, hortaz nola ez arte garrantzitsu bat ireki da, pizkot zuk aipatu bezala, aurre eskolatan hor aur kopurua unitzek bazkaltzen dute, eta helburua nola ez kalitatezko bazkari bat izatea da, eta zuek nola ez bermatzen duzue. Mikel, mila esker gurean izateagatik, espero dugu duen urte ona izatea, eta zuen salmentak ongi joatea, hori da garrantzitsuena. Mila esker. Mila esker zuei.
Saio honetan, hirugarren atalean, Juan Alberto Miguel Torena dugu gurekin, bera badakizue, Ardiarana gaznatiko nagusia dugula, bere emaztearekin batera, gaznategi familiar bat da. Eta, Alberto, azkenean denbora gudo pasatzen da, horren adibide garbia, Ardiarana gaznategiak, urtean 10 urtein dituzuela, ez? Ziztu bizian joan dire, ez? Bai, ez ginen esperantza hau, hola izango zenik, baina azkenean urtea pasatzen dire eta behar duzu lan egin, eta segitu eta azkenean pasatzen da denbora. Bai, gainez aipatzekoa da, zuek hasi zinetelikan zuen gaznategiarekin, krisi bete-betean ginen, murgilduak, kompetentzia handia, eta zuek orduntxe hasi, eta urtetik urtera gora, ez? Bai, egia esateko denek esaten ziguten, ni nuen lan bat ona, eta nire emazteak ere bai, biek, utzi ginen dena, hasi ginen gaznategian, aposto gogorra zen, denak esaten ziguten sobera gogorra, batzak ginen zer egiten ginen, eta gauzoi denak, baina biziuntan egiten duzu lana fuerte, lan asko, eta serio gauzak egin, azkenean ateratzen dire. Bai. 10. urte honeri, 2017. urte honeri atzera begiratu eta pixko bat balorazio orokor bat eginda nola izan da urtea zuentzako? Nik ikusi dutena da, lehengualdin egoten ginen solasean emaztea eta biek, ez? Lehenbizien azten zera idea batekin, ez, gauzak egiten, eta gero konturatzen zera, nola behar duzun segitu, ez? Zerta gauzak ez dire arraxak. Orduan, gu lehenbizien egin gazta bat hori alde nobena, eta jazta, ez? Baina gero konturatzen zera, jendeak nahi duela gazta bat albizin naturala, ez? Orduan, lehenbizien konturatu ginen, uste ginen guk arraxa zela gauz hori egitea, ez? Hasi ginen gu gure ardiekin, berakin, gero hasi ginen bertze hartzailekin, konpromisoa gainera bastante estua, ez? Zertaz, sartzen ginen bastante bere ikuluan, egite ginen elkarrekin erosi ardiak eta gauzak, eta hori dena, ez? Kontrolo bastante fuertea, ez? Eta, baina gero konturatzen zara, badireleken jende gehiago, abeltzain gehiago, hartzain gehiago, dela pixka bat zaila, denak ados egotea, kalidad aldetiken, eta da zaila, dena behilatzeko ongi, garantizatzeko dena ongi, ez? Eta azkenean, aposto ondiena erabaki ginen orain dela 3 urte, ez? Erran ginen emazte eta biego, egiteko gazta, lehenago egiten zen bizala gazta, ez? Orain dela 1 urte egiten zen bizala gazta, ez? Gazta bat esne gordina, jauz sartu gabe gaztan, eta temperatura behin ere goratu gabe 40 gradotik, ebe duzu gauz hori egin, behar duzu esne bat oso ona. Eta hortarako, egin ginen, erabak egin ginen egitea ikulu bat, eta behar ginen ikulu bat handia. Orduan egin ginen ikulu bat, orain egiten dugun esne guztia da gure ardiekin. Gure ardiak, dena egiten dugu gu kontrolatu, eta egiarteko erabak ginen orain dela 3 urte, orain dela 2 hasi ginen, eta aurten nabaitzen da, maiatzatik genunat, maiatzarte ginen goratzen, saltzen ginen pixko bat gehiago, 5% gehiago, mantxua, eta maiatzetik genunat inda goratu asko. Eta jendeak esaten dizu, hori ez, kalidade atletiken, segurtasuna, betiro gazbera, gazta bera, beti dago igual, naturala, jau sartu barruan, nabaitzen da, zuiaten duzuliken, gazta bat naturala lehenago egiten zen izan, nabaitzen duzu esnea, agoan, eta gauzoi denak, nik uste jendeak unartzen duela, eta azkenin nabaitzen da konsumoan. Eta egi aldetiken, alderde hortatiken oso konten. Bai, urte orduan bikain bukatzen izarete, arditegi berria, ardia unitzekin, ez? Azkenean salmentak asko boratu dituzue eta buru asko behar direz. Bai, hori bai, eta bino, nik uste gauz importanteena da ez galdu horizontea. Betiro behar duzu jakin, nun behar duzun egon. Zein den zure objetiboa, ez? Lehenbiziko nire ustez importanteena da kalitatea atletiken. Behar duzu primatu lehenbiziko kalitatea. Eta gero, beste dena, alduzun hobe egin, baino lehenbiziko gauza da kalitatea. Zertaz, bada konsumidorea ben Euskal Herrian,
nahi duela hori. Eta nahi hori erosi, eta zu behar duzu hori eman, baino beti gauz berdina. Ez duzu aldatzen zan duzu suerte txarra do, ez daki zer, hori ez du enteintzen konsumidoreak. Zu behar duzu egin gauza beti ongi. Bai, eta bueno, adierazle garbiena lan ongiten dela konsumitzaileak gazta erostea da, salmenta gora doaz, hor du adierazle garbia, baina beste batzutan adierazle ere izaten da lehiaketak. Zuek ere ez duzu lehiaketa askotan parte hartzen, baina bai parte hartu zuen portzentai altu batean, beti ere sariren bat lortu izan duzu, ez? Eta horren adibidea, urri aldean egiten da, ez? Zuk azalduko diguzu bekio ze lehiaketa den, baina Pirineotako gazta artisauen lehiaketa garrantzitsu bat, eta urten ere hor dominarekin bultatu zarete, ez? Bai, ezaten da beti urtero, urrian, erdian, normalean hor, 14an zaten da, lehiaketa hori, eta hor egoten da, joaten dire, Euskal Herri guztia, Naparra, Euskal Herri guztia, frantzesa eta Espainiakoa. Orduan, gero egoten dira bai Huesca, Katalunia, eta aurten zauden beti urtero bizala. Adibidez, zauden Idiazabalgo gaztak, Alabakoak, Gipuzkoakoak, Naparrakoak, eta gero Ronkaleko gaztak, Huesca, Katalunia guztia, frantzes Pirineo ere bai, eta aurten ez zaten altzen ofikiago ez, baina ateratzen lehenbiziko ateratzen frantzes bat, frantzes-katalan bat, bigarren ateratzen katalan bat, eta hirugarrenak atera ginen gu, ez? Eta orduan, azkeneko egia arteko, ez? Azkeneko 10 urteetan nindu 10 aldiz partizipatu, ez? 10 lehiaketa, eta 10 lehiaketan atera ditugu 6 sari, ez? 2 urria, bigarren postua, eta 2 hirugarrena, ez? Orduan, nik uste gainera esan ziguten, ferian, ardi gaztaetan, nik uste geren gu, edo beste batekin denbora berean, oberenak azkeneko 10 urteetan, ez? Hori ateratzen lehiaketa horiek. Alderde dutatik guk beti primatzen dugu kalidadea, eta nik uste den pixka bat horrek laguntzen du, ez? Laguntzen du, argumento bat ematen zuri, jakiteko ongi dela gure bidea, ez? Bai, orduan bikain bukatu zue 2017 urteaz, zuen 10. urte aurrena, eta hurrengo urtari begira 2018a, urtea hasia batean luzea izaten da, gero segidan pasatzen da, baina beti ere bide berdinetik, ez? Beti ere ezin da estankatu inor ere, eta, proiektu berriak behar badaur izango dituzue, oraindik ere igual ezin daitezkeenak esan, baina, aurrera biratzen duzu beti ere, ez? Badu orain beste proiektu berri bat. Orduan, honik ez da erabaki, eta, erabakitzen diliken ikusiko dugu, baina, ilusioa fuerteakin, lan asko, behar da egin, eta, gelditu gabe, aurrera, badugu familia, semea gauzak, denek nahi dute segitu hori indarregin, da, imarko da saiatu. Bai, eta bukatzeko Alberto, pixka bat Ardiarana gaznategia, Legasan kokatzen dena, eta Legasatik zuen gaztak ze izenekin saltzen dire, komertzializatzen dire zuen gaztak? Lau, adituko lau etiketa, ez? Badago Bertizarana, balean izena, bestea da Kamiku, ez? Nire etxearen izena, sortu etxearen izena, gero Isarri, mendi baten izena, eta gero Santa Locadia, gure ermita bat baduguna gure ardi leku ondoan, ez? Eta lau horiek dire etiketak, eta, segituko dugu izena berdin-berdinakin, eta, bakotxak hartzen du berak nahi duena, eta jazta. Bai, azkenean gazta bera, oinarri bera izaten dute, eta gero, pixka bat saltzaile bakoitzak bere ikutu ematen dio, denbora gehiago gutxiago izan ez kamaran edo pixka bat hor aldatzen da pixka bat igual, ez? Bai, zertaz, gu dugu sorte bat ere bai, pixka bat, zandu dugu sorte bat, bertizen egotea, ez? Eta hor, onju horrek betiro egiten du, zuk idukitzen baduzu zure kamaran, denborakin, zaten da aldaketa, kontserbatzen da oso ongi, aldaketa pixka bat, orduan zuk egiten duzu pixka bat, gazta bat esaten den bizala alakarta, ez? Eta orduan, gauza horrekin, segituko dugu, suerte horrekin, lan egin forte eta aurrera. Oso oki, Alberto, ikusten da, konsumitzailea konten daudela zuen gaztekin, horrela jarrai dezatela, gustokoa duten aiaten, eta zuere ere, urte berri on bat opa dizuegu, eta ongi joatea, mila esker. Eskerrik asko zuri.
Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta betiko moduan, eskerrak emanez zuen arretagatik, agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi! Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.